Basatia mamirik gabeko gorputzak, nazkagarriak maltzurrak, gaizto alizunak, mozkortiak ere, mamirik gabeko gorputzak. Pentsatzeko gai ez omen gara, astozakil moduan sinisten dugu, jakina denez, euskaldunak federunak, beti ere adardunak, mamirik gabeko gorputzak. Guzti hori gara, baita ere gehiago ere, nahi duzuen guztia, guri axolik ez. Guzti hori gara, baita ere gehiago ere, nahi duzuen guztia, guri axolik ez. Ez daukagu ezer, Nobel-saririk, telebista, irratia, intelektualik, ez poliziarik, ez presidenterik, ez lehendakaririk, martxantan ez daurik ere oki. Kontuz egun batean, euri jasetorriko data, eta uolde hortan, itoko zarete eta orduan, bai, jakingo duzue, mamirik gabeko gorputzak izatea zer den. Guzti hori gara, baita ere gehiago ere, nahi duzuen guztia, guri axolik ez. Guzti hori gara, baita ere gehiago ere, nahi duzuen guztia, guri axolik ez. Guzti hori gara, baita ere gehiago ere, nahi duzuen guztia, guri axolik ez. Guzti hori gara, baita ere gehiago ere, nahi duzuen guztia, guri axolik ez. Bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzue jeitsi gure apa, App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu, 1 2 3 4 goazen! Goazen!